Eta gaurkoan lehentxeago aipatu dizuegun bezala aste berezi honi bukaera emateko azkenengo elkarrizketan, elkarrizketa berezia daukagu gaurko ere. Oier Lakuntza edukiko dugu, zientzia gaiak jorratuko ditugu berarekin, arratsaldeon Oier? Arratsaldeon, bai. Zientzia gaiak, baina gaurkoan ze gai ekarri diguzu, Xaloara? Gaurkoan tsunamien gaia aukeratu dut. Gai interesgarria. Interesgarria, bai, nik uste beti alako, tsunamiak aipatzen ditugunean eta ikusten ditugunean izugarrizko hondamendiak eta etortzen txekigu, burura eta ikusten ditugu. Eta beti izaten da zalantza, ezta? Tsunami bat gertatuko ote den, ez den gertatuko, lurrikara bat izaten denean, beti gero alako alertatu izaten da, ezta? Duela gutxi ere, hor Txile aldean edo uste dut izan zela lurrikara bat eta zalantza izan zen. Horrek tsunami bat eragingo zuen edo ez zuen eragingo. Alertan egon ziren, ezpada lurrikararen ondorioa tsunamia izan ziteken, ezta? Bai, hori da. Azkenean ezen alako tsunamirik izan. Baina beti izaten dira, ezta? Adibidez, duela gutxi ere, duela 5 urte, 2011an adibidez, Japonian izan dako tsunamia. Fukushima zonalde horretan, ez da? Fukushimako zentral nukleararen txikizia eragin zuena. Eta urte batzu lehenago, 2001an ere Sumatran izan zen, izugarrizko lurrikara. Eta horrek historiako hondamendirik ondienak eragin zuen, ezta? Tsunami batek eragindako sekula izan den tsunamirik ondiena izan zen hori. Eta, Tailandiaraino iritsi zen tsunamiren bat, eta, horko Ozeano Indiko guztian zehar zabaldu zen. Pelikula bat ere egin zuten, ez? Gai horrekin, eta, pixkat imaginatzeko gertutik, zenolako hondamendia izan zen benetan. 250.000 hildako. Hori da, hango biztanleentzat eta turista pila bat ere harrapatu zituen, ezta? Hori da. Azken urteetan ez dugu, azkenengo 5 urte hauetan ez dugu lakorik izan, baina badaude, zuk esan bezala, beldur horiek, ez? Batez ere munduko zonalde batzuetan. Bai, oso iragartzen oso zaila direlako, ezta? Lurrikara gertatzen denean, ez da argi eta jakiten horrek tsunami bat eragingo ote duen edo ez, beti arrisko izaten da. Baina tsunamia gertatu duen edo ez, azkenean hondamendia gertatu arte ez dugu jakiten, ezta? Azken finean zer da tsunami bat? Bai, tsunamiak, tsunami hitza Japonieratik datorren hitz bat da, eta Japoniako etimologiak dioenan, etimologiari jarraituz, tsunami litzateke portuko olatua, ezta? Egia esan, bere etimologiak portuko olatua dela esan arren, esan beharko dugu, ohiko olatu baten eta tsunami baten arteko diferentziarik aipagarriena, noski, alde batetik portuan edo kostaldean eragiten duen txikizio hori dago, baina bestetik ere kontuan hartu behar dugu, ohiko olatu batean, azken batean, olatu bat, uhin bat da. Uhin batean, partikulak, kasu honetan, ura, gora eta bera egiten du. Eta mugimendu hori espazioan edatu egiten da. Orduan, ohiko olatu baten eta tsunami baten arteko diferentzia zein da, ohiko olatu batean, mugimendu hori azalean soilik gertatzen den bitartean, azalean edo metro gutxi batzuetan gertatzen den bitartean, tsunami batean mugimendu hori itsas lurtzoruraino iristen dela. Alegia, esate baterako, Ozeano Barearen bataz besteko sakonera 4.000 metrokoa da, eta tsunamia gertatzen denean, betik hasita gorainoko ura, ur guztia, horrek jasotzen duelako mugimendu hori, ezta? Uhina askoz ere sakonagoa da, sakonagoa da, eta askoz ere ur gehiago desplazatzen da. Ur gehiago. Ez da bakarrik gaineko ura desplazatzen, betik hasita gorainoko ura desplazatzen da. Eta, hain zuten ere, horre dakar, horrek eragiten du, tsunamien beste zaugarri aipagarri bat, ezta izan ere, tsunami batek, ozeano zabalean, izugarrizko abiadura izaten du. Gutxi gora era 700 kilometro orduko abiadura izan dezake. Eta, hau ohiko olatuetan eta inolaz ere holakorik gertatzen, ezta? Beste diferentzia aipagarri bat litzateke, uhin luzera, alegia tsunamiaren olatu batetik
besterako diferentzia edo tartea oso luze izaten dela. Alegia, tsunami bat egon daiteke puntu batean, edo olatu bat egon daiteke puntu batean, eta tsunami horri lotutako aurreko olatua edo egon daiteke 100 kilometro adibidez. Alegia, tsunami bat iristen denean kostaldera, urrengo iritsi arte, agian ordu bat pasatu daiteke. Horregatik ere iragartzeko zailtasun hori. Zailtasunak hori da. Danoski, gero baita ere kontuan hartu dugu, desplazatzen den edo mugitzen den ur kantitatea, ur volumena hain handia izan arren, berez, ozeano zabalean dagoenean, mugitzen den altuera, esan dezagun, tsunamiak hartu den altuera, oso txikia izaten da. Zentimetro gutxi batzutako adibidez, bakarrik. Arazoa zein da? Arazoa zera da, kostaldera hurbiltzen denean, tsunamia kostaldera hurbiltzen denean, uraren, itsasoaren sakonera ere txikitu egiten da, eta honek, sakonera hori txikitzeak eragiten du, abiadura ere txikitzea, eta uin luzera hori ere txikitzea. Baina noski, uin luzera hori txikitzen denean, sakonera ere txikitu egiten denean, gelditzen den tsunamiak daraman ur volumena nunbaiten bildu behar da. Eta horrek eragiten du olatuak edo tsunamiak olako alturak izatea, olako alturak harrapatzea. Azken batean, tsunami batek 20 metrorainoko altura izan dezake, eta hori kostaldean soilik ikusten dugu. Ozeano erdian dagoenean, ez da hori ikusten. Berez, zentimetro gutxi batzutako altura izaten duelako. Baina, esan bezala, kostaldera hurbiltzen denean, alde batetik abiadura txikitu egiten da, uin luzera hori txikitu egiten da, eta horren ondorioz, tarteko ur volumen guzti hori nunbaiten bildu behar da. Eta horrek ere egiten du amplitude hori edo altura hori handitzea. Altuera hartzen du, azalera galtzen duen heinean, ezta? Hori da. Imaginatu dezakegu zein ikaragarria izango den hori gertutik ikustea, ezta? Gertutik ikustea, izugarria. Donostin adibidez gertatzen diren batzutan, duela urte gutxi gertatu ziren sarraski horiek ikusita, ez? Nolako altuera hartzen zuten olatuek eta ondoko kaleak nola suntsitu zituen, ez? Hori da, pentsa, hori... Gertuko kale horiek. Hori azkenean haizeak eragindako olatu bat izan zen, ez tsunami, tsunami bat, baizik eta haizeak eragindakoa. Eta pentsa, mareak eta haizeak eragindako olatu bateko olako txikizia eragin badezake, tsunami batek eragingo duena nolako izango den. Aipatu behar dena da baita ere, tsunami bat gertatzen denean, lehen aipatu dugun altuera txiki horregatik, harrapatzeko edo egoteko lekurik seguruena ozeanoen bertan egotea da, ozeano erdian egotea. Azken finean, ozeano erdian esan bezala, altura oso txiki izaten du, eta barkuak eta txalupak eta bertan inolako arazorik gabe egon daitezke. Aldiz, kostaldean egotea orduan hori arriskutsua da, hor hurbilduela altura hartzen duelako. Eta gero baita ere aipatu behar duguna da, baita ere tsunami bat datorrenaren iragartzen duen beste gauza bat izaten da, justu tsunamia edo olatu izugarri hori iritsi aurretik, gertatzen dalako marea bapatean asko jaitsiko balitz bezala, ezta? Metroak, 100 metro edo jaitsi daiteke, marea, eta hori azkenean zergatik da, noski, esan dugun bezala, tsunamia olatu bat uin bat da, eta uinak baditu puntuak partikulak goian daudenak eta behian daudenak. Orduan, behian daudenak kostaldera iristen denean, zer esan nahi du? Ur hori, behian egotean, mareare jaitsiko balitz bezala dela, ezta? Xurgatu bezala, hori da. Eta azkenean, ur guzti hori tsunamian pilatzen, alegia, olatuaren gailurrean edo pilatzen joaten da, eta horregatik gertatzen da, hori, ezta? Kostaldean momentu batean marea asko jaitsi daiteke, marea jaitearen sentsazioa izan dezakegu, eta halako batean izugarrizko olatua iristen da, ezta? Ozeanoak esan genezake barrura bezala xurgatzen duela ur guzti hori. Halako zari, bai. Eta batean hori dena botatzen du, ez, berriz ere kostalderuntz. Bai, hori da. Deigarria, ez, punturik seguruena ozeanoaren erdialde hori izatea, ez? Bai, hori da, azkenean... Orain azalduta, ez? Geroz eta sakonerarik handiago izan, olatuak izango duen altuera edo txikiago izango da. Eta, beraz, barku bat ozeano erdian egon daiteke, inolako
ondoriorik izan gabe, inolako kalterik nozitu gabe, eta aldiz, gero olatu hori kostaldera izan denean, izugarrizko sarraski eragin dezake, ezta. Gero, aipatu nahi nuken beste gozatxoa da, ezta, tsunamiak gertatzeko, edo tsunamiak eragiten dituzten faktoreak edo tsunamiak zerk eragiten duen, ezta. Bai. Ohikoena, aipatu behar dugu lau dira faktore nagusiak edo, baina ohikoena izaten da lurrikara, ezta. Lurrikara bat, gero aipatuko dugun Suzko gerrikoan, gero ez, horrentxe aipatuko dugu, bai. Suzko gerriko hori zer den, ezta? Suzko gerriko hori zer den, ezta. Azkenean, Suzko gerrikoa zer da? Asi, Argentina, Chile, eta Hego Amerikako Ozeano Bariko kostalde guztian zehar, gero jarraitu Mexiko, Estatu Batuetako kostalde hori, Kanada, eta gero Asiatik, Errusiako irla horiek, Japonia, Filipina, Indonesiareño, eta gero, Zelanda berriraino. Horrek, Estatu horiek osatzen duten inguru horri edo eraztun horri esan ditzagun, edo gerriko hori, Suzko gerriko ditzen zaio. Eta hau zergatik, Suzko gerriko hortan gertatzen da plaka tektonikoen, alegia, lurrazpiko plaken subdukzioak, ezta? Alegia, Ozeano Barearen plaka beste aipatutako lurralde guzti horien artean dauden plaken azpian sartzen ari da, eta horrek nolabaiteko tentsioa eragiten du, ezta? Eta zertatzen da, tensio hori askotan lurrikara moduan askatzen da, ezta? Lurrikara moduan askatzen da, eta horrek eragiten du, itsas lurzoruak nolabaiteko igoratxo bat edo mugimendu bat izatea, ezta? Orduan, lehen epatu duen bezala, mugimendu hori gertatzen denean, itsas lurzorutik gorainoko ur kantidadari, ur volumen guzti hori desplazatu egiten da, eta horrek eragiten du, gerora alako tsunamia gertatzea, ezta? Hori da. Plaka horien hauste edo mugimendu horrek, ezta? Bai, hori da. Eragiten du gero. Bai, hori da. Hori litzateke faktore edo eragiten duen, faktore garrantzitsuenetarikoa, eta garrantzitsuena, ezta? Baina gero badira beste 3 eragile ere, horietako litzateke sumendi baten erupzioa, alegia urpean ere sumendiak badaude, eta horien erupzioak tsunami bat eragin ditzake. Gero hortaz gain baita ere, hau gutxitan gertatzen da, baina meteorito baten lurreratzeak ere, Ozeano Barean erortzen bada, Ozeano Barean ere ez, itsasoan erortzen baldin bada, halako tsunami bat ere eragin dezake, gutxitan gertatzen da. Eta azkenekoa, lur desplazamendu edo deslizamendu, lur jauzi moduko bat ere, ezta? Lurpeko, itsaseko lurrak, lur jauzia gertatzen denean, horrek ere tsunami bat eragin dezake, ezta? Uraren desplazamendua eragin dezake eta ondorioz. Bai, hori da. Eta, hauek dira, ezta? Horiek dira 4 kasurik probableenak, ez? Meteoritoarena... Probableenak, esango dugu lehen aipatu da bezala lehenengo litzateke, lurrikara batek eragindakoa, baina gainontzeko 3 horiek ere tsunami bat eragin dezakete, eta, Oso argi aipatu diguzu, ezta? Zeintzuk diren faktoreak, zein ezaugarriak, iragartzeko egoten diren zailtasunak, ezta? Bai, zailtasunak, azken finean, zailtasunak zergatik dira hauek, zailtasun horiek. Azkenean, aipatu den bezala, tsunami baten abiadura eta tsunami baten intentsitatea desplazatzen den ur volumenaren edo ur itsasoaren sakoneraren araberako izatean, itsas lurzoruak izan ditzakeen gorabeheraketa edo izan ditzakeen itsas lurzoruaren erliebeak alegia izan ditzakeen aldaketak, diferentziak, horrek tsunami baten edatzea edo desagertzea eragin ditzake, ezta? Orduan horrek eragiten du tsunami bat gertatzea, tsunami baten edatzea, iragartzea hain zaila izatea, ezta? Lurrikara bat gertatzen denean beti
itsaso inguruan lurrikara gertatzen denean, beti zalantzi izaten da, ezta? Ezin izaten da, edo zailtasunak izaten dira iragartzeko horrek tsunami batera egingote duen, edo tsunami batean garatuko den, edo ez. Hori da. Animaliek badute nolabaiteko hor zentzu berezia, zentzumen berezia esaten dute, ezta? Tsunamia heldu baino lehen, badakitela eta baita lurrikarekin ere, ez? Sumatzen dutela nolabait eta aldentzen direla, ez, kostaldetik. Hori da, guk ere halako gaitasun bat garatu beharko genuke. Edo kasu egin gehiago, ez, animaliei. Hori da, hori da, bai. Oso ongi ekologiarekin, ekar bizitzan bat izatea. Hori da, hortxe daukagu, ez? Hori da. Oso ongi. Aipatuko dugu, Oierrek gurekin egingo duen azken saioa izango dela gaurkoa, ezta? Bukaerak ez zaizkigu gehiegi gustatzen, baina denbora batez utziko diogu Oierrekin elkarrizketak egiteari, baina zergatik, Oier, konta iguzu? Orain arte, aipatu behar duten saio hau egiten, ez dakit, pasaren urtean izango zen, edo urte bete edo, bai, 12 bete edo. Justu honetan hasi aurretik 2 urte Tarragonan izan nintzen ikertzen, azken urtea hemen pasatu dut, lanik gabe, eta erantako kolaborazioak egiten, eta ja 2 aste barru beste ikerketaldi bat ekingo diot, kasu honetan Gasteizen hasiko naiz, Gasteiz inguruko ondoko minan dagoen parke teknologiko baten dagoen ZIK energigune ikerketa zentroan. Eta, urrengo 2 urteak hortan pasatuko ditut, eta beraz, erantako kolaborazioak eta egiteko denbora gutxiago izango dut. Eta, egia esan, erronka berri bat eta gogotsu, ezta? Hasi zara dagoeneko Gasteizko toki horretan, lanean? Lanean ez, oraindik ez sekula izan. Eta, lehenengo, izan ditu pixkat lehenengo hartumenak eta izan ditut, bertan nire ikerketa taldeko buruarekin tarla izan naiz, eta, ikerketa zer inguruan ikertuko duan eta pixkat ikusi dut, eta hori. Baina ez, lehenengo aldiz lanengo du bertan. Eta, egia esan, orain arte egin dudan ikerketaekin ez dauka zer ikusi hondirik, guztia kimika teorikoaren inguruka da, hori bai. Baina orain artean ni beti gauza oso teorikoak eta ikerketa basiko, oinarrizko ikerketa esaten denean lan egin dut. Alegia, ikerketa oinarrizkoa aipatzen dugunean, jendeak askotan aipatzen du, baina hau zertan aplikatu daiteke, hau zer honen aplikazioa zen nintzateke. Eta, ikerketa teorikoen, oinarrizko ikerketan edo ikerketa basikoaren helburua ez da izaten aplikazioaren bat lortzea. Helburua azken baten izaten da ezagutza lortzea. Alegia, kimikaren kasuan, sistema kimikoak edo erreakzio kimikoak eta horiek nola gertatzen diren ezagutzea. Alegia, ezagutu zertarako, euskalo. Gero beste bat etorriko da eta ezagutza hori aplikazio batera bideratuko du, ezta? Oinarrizko ikerketaren helburua da ezagutza lortzea, ezta? Noski, ikerketa horiek justifikatu ahal izateko beharrezko izaten da horizonte urrun batean izango lituzkeen aplikazioak eta aipatzea, ezta? Baina, aipatu behar dut, zentzu horretan, ni orain artean ni naizela ikerketa erabat oinarrizkoan, aplikazioetatik urruti. Eta orain aldiz, orain ekingo dian sasoi, ikerketaldi hontan, gehiago harituko nahi pixka bat, aplikazioak gertuxeago izango dituela izango dugu, ezta? Azken batean ikerketa zentro hortan, ZIK energigunen, energiaren biltegiratzeari buruz lan egiten dute, ezta? Uste dut aurreko batean ere aipatu genuen. Aurreko elkarrizketan horri buruz aritu ginen pixkat. Bateriek azken finean lortzen duten, bateriekin egiten duguna da, energia biltegiratze egiten izaten da. Alegia, guk adibidez, telefono mugikorra batera egiten dugunean, ezin dugu telefono mugikorra €1 korronte elektrikora konektaturik izan. Bestela litzateke telefono mugikorra izango. Behar duguna da, energia nolabait biltegiratzea, baterien bitartez, eta bateria horiek gero telefonoak nolabaiteko autonomia izan dezan ahalbidetzen dute, ezta?
Orduan, bateriak etengabe ikerketan izaten dira, ezta? Bateria hobeagoa lortzeko, eta ni arituko naiz sodiozko baterien inguruan ikertzen, eta hori da. Gaur egun litiozko bateriak erabiltzen dira, baina litiozko bateriak alde batetik eskuragarritasun aldetik nolabaiteko eragozpena dituzte, eta bilatzen da gaur egungo ikerketa batzuk bilatzen dute litioaren ordez sodioa erabiltzea, ezta? Sodioa erabiltzea azken batean sodio askoz ere eskuragarriagoa da, askoz ere ugariagoa da litioa baino, eta horrek ahalbidetuko luke askoz ere bateria gehiago egin ahal izatea. Eta gaur egun noski kotxe elektrikoak eta bilatzen direnean eta beren erabilera eskatzen denean eta bateria horiek ere oso erabilgarriak lirateke, ezta? Material berrien bila, orduan, eta hobekuntza berrien bila ere, ezta? Zure hurrengo lan honetan. Hori da, ezta? Praktikoagoa agian, ez? Orain arte egin duzunarekin alderatuta. Praktikoagoa, eta azkenean hau nik egiten duena aplikazio batean islatuko ote den edo iritsiko ote den, baina lehen esan dut oinarrizko ikerketak horizonte urrun batean aplikazioak izango lituzkela, eta kasu honetan horizonte urrun hori pixka bat hurbilduko dut, ezta? Ez da hain urruneko zerbait izango, baizik eta zerbait hurbilago izango da aplikazio hori. Oso ongi, saiatuko gara tartetxo bat ere, uda aldera edo ikusiko dugu tartetxo bat aurkitzen dugun. Eta gure partetik eskerrik asko, Oier, eskainitako jakintza guzti horrengatik. Zorte on zure bide berri honetan, eta beste bat arte. Eskerrik asko, niretzat ere plazer bat izan da, hemen egotea. Eskerrik asko, Oier. Zuri.